Bost gazte gara, bere garaian ekimen bat egiteagatik, autopista mosteagatik, epaiketa bat eukiko dugunak, zaiako gaita batian Donostin. 2007an, esan gazortzisa mostu gendun, baina pixka bat, gogoratzeko edo, urte haietan, 2008 aurrera edo, bai ez izan, errepresioan ondarra di bat. Momentu aretan, nola baiteko indarra bat zeukan errisa, autodeterminazioa eskubidean inguruan jende gehienak pentsatzen zuen Euskal Herriak berak erabaki behar zuela bere etorkizunan inguruan, jende gehienak lurraldetasuna bai barneratuta bazeukan, eta horren aurrean Estatu Espainola eta Frantsesak nolabait egiten duan errepresio dinamikan aldaketa edo da independentzia eta sozialismoa borrokatzen duan oro kriminalizatu egiten du taldeak ilegalizatzen ditu. Hori bat ez behar 2002-tik aurrera eta gero 2007an gertatzen dena da, segi terrorista deklaratzeko mehatxua egiten dute, pausuak ematen hasten dira, eta arrisku horren baitan edo, nolabait, gazterixak autua egiten du borroka jarraitzeko, bai errixetan, eta baita errixetan bere eguneroko borrokan eteni gabe, eta baita be bai, mobilizazio ezberdinak. Nabarmendu nahiko nuke estatuaren pauso estrategiko horrek nolako eragina izan zuen arterian. Azken finean estatuak mazka erakundea terrorista izendatzeak erramita bat bezala erabiliko zuen etorkizunean esan duguna kriminalizatzeko gaztegia eta azkena ere kikiltzeko eta beldurra sartzeko gazteari antolatu eta borrokatzeko nahi azun gazteri hori esateko guztien bazara dizu zinitako den onberitariko. Eta garrantzitsua da, azken finean, horren aurrean ez, gazteriak etxean gelditu beharrean eta ez, etxaiaren enbite hori, erantzunzion eta nire duzut egintasun eta irrumotasun. Ez baitutue! Ez dituko! Ez baitutue! Ez dituko! Ez baitutue! Estatuek erabakitzen dabe ondarralde bat irimar dutela, herri hau pausuak aurrera ematen nabarmenki hasi zalako, eta horren garrantzitsuena edo hasi bere ikuntzan emandako pausoak izan ziren, ez? Zelan indarrak batzen doian, gaztonei bat edo bestelako lago kontu pila bateke eta olatu hori gelditzeko epaitegiak indartzen ditu eta tresna moduan beraientzat eta horti datorria terrorista izendatzea kontuak. Mundu horietan, errixan erabakixak aurrera jarraitzia, borrokatzen jarraitzia eta komentotako moduan, egiten den autua da duki alditzugun tresna desberdinak erabiltzen jarraitzea. Orduan hortazian, guk aukeratu genuen tresna desobedientzia zibilan izan zen eta horrek beran baitxan ikarri aldaben indar guztia eta horretan da praktikan egitea. Euskal Herriko gazteriak barri zeukala, ez? Edo zein eraso, zein kolpe gaztean nolka, ez zuela bere dinamika edo bere borrokak gaindituko, ez? Benetan, olatu ondi bat sortzen da, bai ere ikuntzen, ez? Baina zago guztiak Euskal Herrixan lanan alde eta nurri horren kontra, baina alantabe guk uste genuen bezala, terrorista deklaratzen dute zegi, ez? Enduan, ontsi bertan, 2008an okitxuta eta gogoratuta 2007an terrorista izendatze horrek zerrekan izun, gogoratzen duguna bat izede da, 2007an aurrera, terrorista deklaratzetik aurrera, otzaia herri aldearetatik aurrera, kriston hostiak egon direla gazterixan
gazterizan kontra, azken finean, badakitelako gazterizan garela Euskal Herriko etorkizuna eta daukagunak indarra herria askatasunera eramateko duan. Gazterizan kontra, horako errepresibua martxan jartzia, azkenean bai da Euskal Herriko askapen borrokan kontra, errepresibio latz bat jartzia, lehenagotik zegoena, baina lehenagotik zegoena, nola baitxeko pauso bat edo, errakoso bat ematen. Gazteak garela eta zarela izkutatu da, arro gaudela gure lan eta gure konprometuaz, eta entzun gaituztela, ez? Ez daukatela zilegitasun nina, ba, ez gut, enpaiteko. Eki esaten dugu, ez? Herri arresi bat sortu behar dela, baina benetan praktikara eraman behar da hori, eta, ez? Kalean egon behar gara, salatu behar dugu hori, ikus dezatela, ez doaztela bakarrik, ez dutela zigortzen gazte batzuk batxik eta herri bateko gazteri oso bat eta horren ez badela izan edituko eta ditzen horretik ez dela, ez? Horreke paiketa horreta batean, etxerak horreta bate usteguna izango dugu eta horra horre dira luzatzean edutu dugu amaiketa, domestiko eta itelik kampuan gurekin batein eta bertan guzti hauen salaketa eitzeko. Hora baitxe, nahi duguna behar bai da, topatuk ezkin digun aukera hau edo aprobetxau, esateko bai gazteriziari eta bai herri osoari, borrokatzeak merezi da bara, ez? Errepresimioak ezin gaitxua lagun ditu, eta gainera, kolpatzen gaitxusten bakoitzean ikusten dugula ondikan eta arrazoi gehiago ditugula borrokan jarraitzeko, zela, kolpatzen magatik magaitxue benetan da lan hon bat egiten ari garerako eta beraz Euskal Herria askatasunera eramate nahi geralako. Abaitxe, bai gazteriziari eta bai herri osoari esateko, errepresima... Que nos quedan, no?